telebistako aurpegi ezaguna izan da hainbat urtez, baina lore eta landare artean gozatzen du gehien Euskal Herriko paisajista ezagunena da. Biba Iñigo Segurola. Kaixo, Iñigo. Kaixo. Arratsaldeon. Arratsaldeon, ongi? Ongi tazu? Oso ondo. Bai, eseri lasai. Iñigo, denbora bat bai, telebistako fokoetatik urrutixiago behintzat esango benuke. Ondo bizi da bat telebistatik kanpo, Iñigo? Bai, eta barruan baita ere. Eta barruan baita ere. Ez duzu faltan botatzen, bai? Gustora bultakotuko nintzateke, eh? Bai? Bai. Proiektu interesgarri bat izango balitz orduan bultatuko zinateke agian? Bai, eta nik uste gaina proiektu honena oraindika etortzeke edola. Proiekturik honena oraindik etortzeko dago. Ez zer izango da, baina bai, ni nire lan karrera nolabai gustatuko litzateke, bai, telebistan bukatzea, baina gauza potente bat egin ez, no ez? Oso, beti ere jardinan inguruan, nahi ezatean ere mundutik. Beste gauzetan eta ez, bai. Iñigo, kontua da lanean aritu zarela, bidarte honetan, noski geldirik ez zara egon. Bai. Eta lanean, bueno... Bai, paisajista, hori da nire lanbidea, parke eta lorategin proiektuak, bai publikoak eta pribatuak. Orokorrian Euskal Herrian, ez kanpora zerbait jendeu kanpoan, baino gehienak bertan. Baina zure proiektu handi bat ere baduzu tartean? Eta izan da bizitzako proiektua. Lurgarden izena du? Hori da. Zer da Lurgarden? Lurgarden da 20.000 metro karratutan dagoen jardinen jardin bat. 16 bat jardin tematiko desberdin daude, eta uste dela, nire bizitzan jaio nitzala, oain pixka da, atzetik begiratuta bilakatu den gauza guzi hau eta sortu duten guzi hau, nola izala nire helburua. Ni esatea jendea, norbait jaikitzen dela, bizi dela, helburu batekin. Nire helburua uste zala hau eraikitza, eraikidet, eta jazta, nik ja nire etxeko lanak inditut. Hemendik ja zeruko ateak irikuzko zaizkit, juten naizenean, guztua jungo naiz, etxeko lanak inakin. Zeruko ateak esan duzu, eta egian tokia argazkiak eta irudiak begiratzen aritu gara, eta tokia zoragarria da. Bai, esan bai. Iñigo. Arro egoteko zerbait, ez? Badui gabe. Nolabai bat zegoen irriki bat, bizitza guzea, zu jardin bat ikien dezunean, jardinak mantenu bal behar du. Mantenuaren kontrola espadezu, ikeituzun landaketan asketa horiek bera etorri daitezke, eta hori gertatzen zitzaigun asko, bai gure bezero publiko eta pribatu askokin. Naiz eta mantenu pleguak egin, gero ez zituzten behar moduan mantentzen, eta hor bat zeo nolako behar bat, norberaren irrikia garatzeko, eta hortarako sortua zen leku fisiko bat, eta horren ardura gure gain hartu. Eta hori izan zan pixka Lurgarden sortzeko lehendabiziko txispa, ez? Eta buruan zeun neukan hori, irudikatzea lortu duzu? Areago gainean ikustez, bai. Espero zenuena baina hobeto. Nik uste gaina loaiteko kanalizazio bat izan dela, Bitu, hau da Oiartzunen, ni Oiartzunen bizinitzan, ni berez Donostiarra naiz Oiartzunen bizinitzan, eta Oiartzungoz bailara hontan, Saroberreka bailaran azkeneko etxian. Eta alako batian genuen ametsa, nolabait paisajismo bulegoa etxetik barantzea, eta bulego berri honi lotuta jardin bat eraiki. Hori dana, oain dela 18 urte forma hartzen hasi izan, lursaila erosi genunean, baita ere, bailara hontan, lursail lau bat, basoz inguratuta, Saroberrekak muga iken dio lursail honi, eta orduan horraz izan pixkat proiektu guztia garatzen. Lehendabizi iraikina sortu genuen, eta gero nolabait jardinari forma eman bizitza dio. Hoi da gukiten digura, jardinen proiektuak. Jardinen jardin guztiak izaten dute aman komunean seto egitura nahiko potente bat. Setoak diralako espazio bat beste batetik bisualki mugatuko dituzten elementu vegetalak, ez? Eta mundu mailan dauden jardinen guztiak izaten dute seto egitura nahiko marrazuzena jarraitzen. Lehendabiziko plano guztiak egiten ditun marrazuzena jarraitzen. 2 urte zegoen izan. Eta alako batian, oain dela 15 bat urte, jara ikina bukatuta, jardinari eskua sartzen hasi behar ginen, oain indikan ez genuen plano zehatz bat, eta joan ekintzun, bagen itun olako zilindro metaliko batzu, erabili nahi geniturak, eta joanek egintzun olako arrautze gozi baten, erditik moztutako arrautze gozi baten marrazki bat. Eta horretan hasi nintzen ikusten bat zehola, forma boidal honetan bat zehola aukera, espazio handiak, txikiak sortzeko, naiz eta ez izan espazioa hobekien amortizatzen duen geometria, baina bat zehola aukera, boidal geometria horrien inguruan aurrera egiteko, eta baita ere 3. dimentsio batea eman genezakela forma boidal hori, basetuak arrautz formakin podatuz, eskimatuz.
oheratu nintzen arrautza buruan nula, goizeko lautan jikin nintzen, planuan aurriak jarri nintzen, eta arrautza errotu nuen, arrautza jarri nuen, baina goitu ibera, porque ordu erdi batean bat zegoen, jardinaren azkeneko forma planoa egina. Nik uste gau hortan Marik abduzitu nindula. Bai, horrela zerbait. Etorri zan gizon bat, urte honetan oso politia da, jardina partekatzea, jende asko etortzen dago, eta Gaudin inguruko tesi doktora egin zula, eta Gaudik esaten zula, marra zuzena gizakiaren zerbait zala, eta kurbak jainkoarena. Ni jainkotaz hitz egiteakoan beti jainkosa, jainko hitza, jainkoa beti nik uste emakume izan behar dula, orduan Euskal Herrian jainkosa dugu, Mari, eta da Mari, ni Marin sinistet, eta fijo, Mari hartu nindula gau hortan, eta behai esker kanalizatu nula, hau dana, magiaz betean dagoen leku bada, sorpresa pila bat egon dira leku hontan, nik ustez nikunak, bakizuzuk zerbait egitea zunean, urtia pasatzea, porque gaina jardin bat sortzea zunean, denbora utzi garri. Pixkanaka doa. Dendaiziko 8 urtiak izan zian, eromena. Landatzen, lanean, borrokan, baita ere. Eta zuk proiektatu egin behar duzu, ez da zure buruan? Bai, proiektua atea zan, oindala 15 urte, gau hortan. Eta proiektua jaitxia zion. Gehoi, inin behar da. Eta kanpotik etzan inorretorri hau landatzea. Bi esku hauekin zuten gehiena. Orduan jutentzea, astentzea, pixkanaka zaintzen. Hau esatet, izan zala, 5 aur adutatzea Liberian inungo laguntzarik gabe, ez? Erotu nintzen, endaiziko 8 urtetan. Baina ja, jardina iristea momentu batea, bere heldutuasunera iristeala. Eta horrek baitare, nigan sortu duen prozesu guzi horrek, baitare ni heldutasun bat iritsi naiz, eta hoen ja gauzat bakarrik dihoaz. Osa, lanin behar da du gabe. Lanin behar da, jardin bat beti zaintza bat behar du, ez? Baina ja bakarrik dihoa. Eta oso arro. Eta guztiaren gainetik ingurumenarekiko harmonia eta errespetua, ez da? Bai, nik uste diseinua gaina, porque Lurgarden kokatzen den bailara da, basoan dagoen utxune bat. Errekak sortutako lautadatxo bat. Eta jardinaren forma boidalen bilakarre horrek ematen dion nortasuna da, baita ere utxune basoan, utxune desberdin batzuk sortuko balia bezala, eta horrek oso ondo txertatzen du jardina inguruan daukagun ariztiakin. Eta orduan, gizakiak sortutako, zeu gizakiak sortua da, gizakiak sortutako zerbait integratu daiteke beraz baso baten erdian. Dudia gabe. A ber, Europan ez zer gizakiak ikutu ez dugunik, oza, dana dago ikututa. Europa goitik bera da dana dago ikututa. Beste herrialde batzutan egon daiteke zerbait basatia o primario izaten daitakoa, baina Europan dana dago ikututa, dana. Hau, bisitatu daiteke? Bai, justoan jaitsi deu, sasoia. Aste bukara da azkena. Bisitak idatu ikizto, baina normalean martxoan bukaratik urrian bukara arte bisitatu daiteke. Bisitatzeko erreserba egitea eskatzen dugu, porque badaukagu aforo arazo bat. Parkina lekua ez da erosoa bertara iristeko, badago kilometro eta erdiko hormigoizko pista bat, jendea batzutan urdurituta etortzen da, baina esate, pareixu ezin da egon zentro komertzial baten alboan, ez? Piskat gauzak ez dira zaildu inberdia gero hortik ateatzen dezun esperientzia mundiala izateko, ez? Eta orduan, Lurgarden.eu horrian eskatzen dugu erreserba egitea. Nahiko lukenak aste bukaera honetan irikila duka, goain dago justo temporalen bukaera. Jardina azten da martxoan bukaeran, apirilan hasieran, txukuntasun askoekin, dana bere lekuan do, garbitasun asko, geoloraldiaren oparotasuna da ekainan erdikaldetik uztailaren erdikaldea, eta geho jazten da pixkat desmelenatzen. Jende asko etortzen da, eta zatik jardina, ni jardinan iguala naizara, ni jardina nire iguala dela, eta ni esku hauek sortu dute, eta esku hauek mantentzen dute, eta orduan badago, nola esatea txakurrak eta jabeak badutela antzekotasuna. Jardinetan baita ere hori gertatzen omen da, ez? Eta joandako jendeak zer esaten dizu, lore asko bota izkizute? Erabat. Bai? Erabat. Bila, ni hau sortu zanen izan zen zerbait, biztera, barrutik atea zen zerbait egin behartzalako. Hori, nik uste dut hortako jaio nitzala, baina nienekin hau partekatzean jendeari jardineko atiak irikitzean, olako ekarpen politiak egongo zirenik. Jendea orokorrean zoratuta juten dira, eta oso politia da, edertasuna partekatzea
uste baino gauza ederragoa da, ez? Gainera, esan duzunaren arabera, urtean behin baino gehiagotan joan daiteke, ze jardinak beti da desberdina, ez da? Bai, bertakoei saltzen dugu, denboraldiko bono batzuk, erosi daitezkenak eta nahi dan momentuan etorri. Ez da horren beste saltzen, Eta bertakoak bai gero eta gehiago etortzen dira, Euskal Herritik, baina baita ere, Espaini mailatik etortzen da jende ugari, horren beste urte telebistan egon da gero, bai txutor jarraitzailea da, eta etortzeia, eta ja mundu maila baita ere, bain dela urte bat, BBC gintzun Espaini mailako jardinen serie txiki bat, 3 kapitulo, 3. Kantauri Xuriko jardinak ateatzen zian, horratea ginen, eta hori nolabait pasaratu da mundu mailan. Eta Nueva Zelandatik, Australiatik, Estatu Batutik, Europatik, etortzen da jendea, eta horre gaude, oso pozik, oso arro, egia esan. Inigo oso ederra da benetan, eta joateko gogoa ematen du, pena oraintxe bukatzen dela, baina martxoan joateko. Martxoan bukaeran, aurre egongo gea berriro. Hori da. Inigo, guk sare sozialetan jendeari eskatzen diogu galderak bidaltzeko, gure gonbidatuentzat, badaukagu galdera bat, zuretzat prestatuta edo bilduta, bai? Hauxe da, ze doain edo ezaugarri behar ditu paisajista hon batek? Nik esango nuke lorazain izan behar dela. Arkitekturakin alderatuz, arkitekto bat ez du zergatik geltxero izan behar. Ez du zergatik jakin behar ladrilu bat bestean gainean jartzen arkitektura hon bat egiteko, baino paisajista bat bizidun materialekin, landarekin lan egiten du. Eta hauekin lan egiteko lorazaina izan behartzea. Eta esango nuke gaina lorazain izatea, norbera dan jardinean eskuratzen dituzun ikasketak askoz ere oparoagoak dira, lorazain izan behar dela, norberak bere jardina sortu alba du, eta horrek darak emango izkizu, pazientzia, ezin diala gauzak eraldatu, ezin ziala presak ajun, naturak badaukala bere ritmoa, eta nik esango nuke, nik egin deten azkeneko irakurketari politena, munduan bakean bizi behar gela ez dela egudarik egin behar. Eta jardin bat egudaleku bat izaten da, izaten dira etxaiak. Zatainak, zaten ideala zatorran antzeko animali madarikatu batzuk. Baiaien kontra borroka egiten un modu guzita. Oain dela 2 urte etxinun. Ikasi nun ez zala borrokan egin behar, eta ez dakizu, baiaiekin pakiak egin, eta aldekin zuten. Bai, 2 urtez satainik gabe egon naiz, eta ez dakizuzuk ez dakizagatik izan da. Baina oain, bueltatu dira, porque satainak ez dute erabat alde egingo segulan. Eta oain baiekin borrokan haitu beharrean, eitziken dut, maitasunez beteta. Eta zate, politia, venga, pakian gaudela, aldein, eta hor gaude, horreka oso politu batian. Eta da, pasadat, hoi da nik, bisita gidatuak egiten detenean, etortzen dianei emateieten aholku politena. Bakea egin eta ez guda. Eta jardina gudaleku bat izaten da, natura horre egoten da borroka, eta saiatu gertzea baita ere, borroka hortan murgiltzen, baino beti ere hori bakea helburu izanik. Inigo, jolas bat egingo dugu. Munduko 4 gudaleku desberdin erakutsiko izkizut. 4 jardin desberdin, bai? Badakitzalea zarela eta bisitan eta ibiltzen zarela. Irudia ikusiko dugu, eta ondoren 3 herrialde esango izkizut, eta esan barko diazu nun dagoen, bai? Lehen da bizikoa hementxe daukazu. Ez izut izena esango? Keukenhof. Nola? Keukenhof, horako zerbait, ez? Holandan. Esan berrizun, Frantzia, Errusia edo Herberetan? Hau da, mundu mailan ospetsua, Holandan lurra oso aproposa da, erreboiak, tulipanak eta holako erreboia duten lorak ugaltzeko. Eta orduan, jardin hau da, zehatz-mehatz, udaberrian, danak loratzen dianean, jende asko bisitan juten da. Neretzat ez dauka inungo interesik. Egon da zaude? Ez? Oso, eta ez zara joango. Bigarren bat, ikustezagun bigarren irudia, eta ea egon da zauden, eta ea badakizun nun dagon lehenik eta behin. Hemen txaukau erantzuna, bai? Zuk esan duzu. Keukenhof. Bigarrena ikustezagun, ea, hauxe, ezagutzen duzu? Aukerak emango izkizut, Bota. Lehen da bizikoa Mexiko, bigarrena Belgika, eta 3. Kanada. Kanadan du. Izena ez dakit, baina hau da arrobi batean famili batek sortuzun ikeragarrizko jardin bat. Asko hitz egin didate, ez da estaren ere interesekua, baina bai, omen da ikeragarria hor sortu zutena
hemen kabartzen honin zutena animaliekin, tipo holako hau zerbait. erotu intzan, eta jardina sortzeko nola baiteko erotasun puntu bat eduki behar da, eta holako jardin ikeragarria sortu zuen, ez? Butxart izena du, Butxart, Vancouverreko hoi da, Irlan dago. hoi da. Hirugarrena, ikus ezagun hirugarrena, ea hau interesatzen zaizun, edo ea gustatzen zaizun, hau desberdina da. Bai. 3 aukera emango izkizut, bai? Bai. Lehen da bizikoa Japon, bigarrena India eta hirugarrena Tailandia. Ezagutzen duzu? Ez, baina ni Tailandia esango nuke, ez? Asmatu duzu, bai? Elefantiak. Zergatik diozu, elefanteengatik eta Bai, dudio, gabe. Bai? Japon izateko forma geometriko gehiegi. Ados. Japonesek natura erabat moldatzen dute, baino modu organiko batean, ez? Beti da, hola pixka borobilduagoa, eta hor geometriak ikusten dugu. Hau interesatuko litzaizuke, non nuh izena du? Ez da ere. Ez da ere. Ez da ere. Zer behar du jardin batek zuri interesatzeko, labur-labur esan da? Galdera ona. Ja, pixka kopetaino. Ja, pixkan kokoteraino zaude, ez da? Ez, nire jardin preziatuena do, Frantzin, beti, Le Jardin Plume, luma jardina, ez? Eta hauek ite duten landaren asketa da ikeragarria. Oso aurreratuak, jardine itzamailan ikaragarrizko jakinduriakin, eta oain tendentzin dondana da pixkat natura imitatu, lore txikiak, pixkat olako eredu naturalistikoagoak, ez? Hauen nolabaiteko artifizialtasun bat badute atzetik, eta hoi pixkat demode bezala gelditu diala esan genezake. Badaude gauza interesgarriak, beti dago gauza interesgarriak. Gusteko bat zeon laugarren bat. Bai, baina esan digute azkenan ez dutela, ez dugula Alhambra, ez, generalize. Asmatu egin duzu, Alhambra zen, laugarrena. Eta Alhambrakin beti esatetena, Alhambra Espainien eskutan do. Frantzin edo Inglaterran eskutan egongo balitz, honek izango luken jardina landare alditik izango litzateke brutala. Ez dute batera ondo zaintzen. Asko zeo beto zainduta egon beharko luke. Eta kritika hau behar egin diet, han bertan askotan. Ba, Inigo segurola, eskerrik asko etortzearen, eskerrik asko. Elur Garden, asteburu honetan badugula azkenengo aukera bisitatzeko, bestela martxotik aurrera. Oso ondo. Mil esker, ongi izan. ongi izan.